Andreok orain prestatzen duen antzekia egingo dizuegu. Gaixo tranpatiak. Gaixo tranpatiak. Txalo bat, mesedez. Basameko gizon bati historia celebre bat gertatu zitzaion. Historia ezagutu nahi baldin baduzue geratu zaitezte adi-adi zaudeten tokietan. Orain teleberri ipiniko gonartasun batekin. Guazen orain, monorrotok inerako zenbakiak esatera. Hauzek dira azte horretak. 18, 94, Oso ondo zer horrela. 31, 2, Ez dago botere gaizki orain arte telebiztatxo maitea. 25, eta azkenengo zenbakia 27 da. Kakasarra! 27 madarikatua! Barkatu Juan Andreok, baina zenbakia ez da 27, 27 baizik. Nola, 27 bai! 27! Esan digute, asmatzaile bakarra dagoela, eta beraz, 2 milioi euroko saria irabaziko du. Hau poza! Aberatza naiz! Naiz eta batzuetan haserretu Tomas bihotzoneko gizona zen, eta dirura gehiagri zela pentsatu ondoren, tokatu zitzaion erdia behar zuen norbait ematea erabaki zuen. Berri hura zabaldu zuenean, jende ugari etorri zen Tomasen etxera. Lehen eta behin, bi hitzu hurbildu ziren. Egunon, Jon Andrea. Egunon. Zertara etorri zaretona? Ikustesak izun bezala guk ez dugu zetxere ikusi. Jaietzatik izan gara eta. Prentzeretan eta gizona oso berriz ikusten ditu. Eta zertarako beharko duzuke dirua? Nik oso argi ikusten dut. Diru horrekin begien transplantea egiten duen. Operazio bat ordainduko genuke. Ongi da, komentzatu nazio. Dirua zui emango zuen. Gutze orderetan dago gordeta. Ez zuen. Ni bertakan ari, eta Jon beharra bai. Eskerrik asko jauna, ez duzu guk baino beharren dira horik behar duen pertsonarik horretik. Kutxo berbean izan du ez da? Nahi behatzean, zein erreza izan den guzturo duzten. Aizu, kutxo honetan ez dago zer. Nola ez dagoen ikaste. Baina zuek ez zineten itxuak. Bai, itxua. Eta nola joan zarete kutxa berdera zuzen. Alde mendi tranpatearako! Eskarmentu ederra hartu zuten hitzu horiek. Ondoren beste bi pertsona etorri ziren. Egunon! Zerbait entzun dudala uste zi. Egunon! Egunon jauna, zerbait duzu goda uste dut. Zerbait, tarrazik egin naiz. Zer den pasatzen zaizuena? Ez dizut ulertzen, ea? Zer den pasatzen zaizuena? Zeinen pasteli gozoena? Niri gehien gustatzen zaidana txokolatezko palmera da. Ez, hori ez. Zein den zuen arazoa? Marrazo bat, hau beldurra. Zertara etorri zaretona? Norten nire ikona jose nire izena, eta sairu dut dauzka eta... Nahikoa da. Jauna, ez diguzunez, galdetzen zer pasatzen zaigu, zuzenean esango diguzu. Jaiotzatik gora gara, eta ez dugu ez duen entzuten. Diru horrekin, ospitalean medikurik horrenekin operazio bat egingo genuke.
Ongi da, konbentzitu nahi zuen. Dirua zui emango dizuet. Kutsa bat horretzen dago gozutan. Alde zuen. Ni presaka nahi, eta joan behar da. Gutxa berdean esan du, ez da? Bai, berdea, zein proposa izan den oso horri ikustura egitea. Aizu, kutsa honetan ez dago ezer. Nola ez dagoela zer. Baina zuk ez zineten gorrak, Bai, gora. oso bajo esan dut eta. Alde mendik, trampatialakoa! Eskarmentu ederra hartu zuten baita ere gor tranpatiaia. Ondoren beste bi pertsona celebre etorri ziren. Egunon, don Andreak. Zertara etorri zaretona? Zertara... ulertu duzala, uste dut. Mutuak zaretela. Eta ez duzue hitzik esaten. Zer egin gozulkete duarekin? Ulertu dudala uste dut. Ongi da, konbentzitu nozue. Dirua zui emango dizuet. Kutsa berda horretan dago goteta. Alde zuet. Ni presaka nahi, eta joan beharra du. Aizu, kutsa horretan ez dago, zer? Nola ez dagoela zer? Baina zuek ez mutuak? Bai, mutuak gara. Alde mendik tranpateratua. Ondoren beste bi pertsona etorri ziren Tomasen gana. Egunon, Jon Andreak. Zertara etorri zaretona? Berri biztan dago. Beso gabe jaio genien eta pena handia dugu. Gaur egun beso eta esku inteligentzia asko saltzen dituzte, baina oso garestiak dira. Nire metxik handiena pilotaria izatea da. Eta nire malabarista izatea. Ongi da, konbentzitu nozuen. Dirua zui emango dizuet. Kutsa berda horretan dago gorenta. Ez. Ni presaka nahi, eta joan behar da. Kutsa berdean esan du, ezta? Bai, kutsa berdean, zein errez izan da bazen batzen dituzu berditea. Aizu, kutsa honetan ez dago zer. Nola ez dagoela zer? Baina zuek ez zineten beso motzak. Bai, ez du motzak. Alde mendik, tranpatialakoa! Beso motzailean eskarmentu ederra hartu zuten. Ondoren makuduak zijoazen bi pertsona hurbildu ziren. Egunon, Jon Andreak. Zertara etorri zaretona? Berri biztan dago gertatzen zaiguna. Jaiotatik errenak gara eta pena egitea dugu errebatu. Ongi da. Eta zertarako behar duzu egitu hor? Hanka artifizialak ipintzeko. Ongi da, konbentzitu nozue. Dirua zui emango dizuet. Kutsa berda horretan dago gorenta. Ez zuen. Ni presaka nahi, eta joan behar da. Zein eraz esan den mozolo hori ikusten egiten. Kutsa berdean esan du, ez da? Bai, berdean. Aizu, kutsa honetan ez dago ezer. Nola ez dagoela zer? Baina zuek ez zineten errenak. Alde mendik, tranpatialakoa! Eskarmentu ederra hartu zuten baita ere. Errenaiek, ondoren beste bi pertsona hurbildu ziren Tomasen gana. Egunon, Jon Andreak. Egunon. Zertara etorri zaretona? Zuek ez zaretitzuak izango, eta? Ez. Ez da gorak ere, ederki entzuten dugu mutuak. Jauna mesedez. Beso motzak ez noski. Errenak akaso? Jauna berri biztan dago. Ez garrila errena. Eta arduan zertarako etorri zaretona? Gu medikoak gara eta gezurretazko gaixo asko diru bila etorri zaizkizula jakin izan dugu. Gu benetazko gaixoak sendatu nahi ditu. Ongi
bila, komentitu nozuen. Diru azpi emango dizuet, kutsa berde horretan dago gorrita. Ez ezuzu, nik presakan abizu, egin beharra du. Ez jauna, gu ez dugu dirurik nahi. Zuzeok ospitale bat eraikitzea da eskatzen dizuguna. Ikusten dut geotxolikoak zaretela. Eta eskatzen duzuena ondo dagoela. Ospitale bat eraikiko dut. Esan eta egin Tomas ospitale bat eraiki zuen, non benetako gaixoak osatzen zituzten. Txalo beroa! Telebista Danel, Tomas Igor, Itxuak Amalur eta Danel, Gorrak Salma eta Leire, Mutuak Josu eta Liz, Besomotzak Aitzol eta Andoni, Errenak Markel eta Oier, eta medikuak Naroa eta Imar. Txalo beroa!